kurtso hasieran zalantzak eukin eusen. Claro, unai asmatikoa da, ja kurtso amaieran gauz, eta nire balorazio orokorra oso ona da. Naturaren erlazio hori gu erdi galduta daukagu, ja, bakarrik hori asteburuetan edo noso eten zara mendir, ez da izer, gaur egungo umeak bizitzubek galdute dekie, gu bai bizi dugule baserrie, mendie, aititegaz joatea ez da izer, ez dakit, ontuak hartze, ez da izer, eta esperientzi politek gogoratzen dozuz ez, txikitakoak, eta hori berreskuratzea, eta gaur egungo umeak plazatik urtetzea, eta bere etzetik, eta bere PlayStationetik, eta inguru hortatik urtetzea, ni pentsan dut ondo etortzen dela. Prestutasun eukitzean ikusten datorrela, ikusten dugulako balio handi badala hemen bason o kanpo libren umeek eztea. Eta azken finen gaina, umeiak ustea pixkat bizimuden hundia durren. Zertu azkenan ez da supermerkatua junda eustea bakarrik. Jakin berde, haziendak eta nola azten dien, lurrei ze jan ematen zaion, hori dana jakin berdeko kontu dira. Zer nahi den. Eta guain dana ikasi behar da, eta dana teknologien bidez egin beharreko gauzea ikusten du, eta dana produzio handi jarreta. Baina nahi iruditzen zat, xume baserritik nola bizita mintzat, umek ikasi beharreko gauzea dela. هذا أمر جيد بالنسبة لهم لأنه يساعدهم كثيرا، يساعدهم على تنمية حواسهم، تنمية إبداعاتهم، أيضا الحرية، اللعب بحرية، اكتشاف أشياء جديدة، لمس الأشجار، لمس التربة، أيضا بعض أنواع الحشرات يرونها يلمسونها. ابنتي مثلا تأتي كل يوم تحكي لأنها رأت حيوانا ربما تراه فقط في التلفاز، الآن تراه مباشرة يمكنها لمسه. هذا بالنسبة هذه البادرة التي يعني قمتم بها هذا العام بادرة جيدة جدا، وأتمنى أن تكون في المستقبل أيضا. أجل. Azkenen udaletik bai bizi izan du dugu interesgarrena behintzat, eskola komunidadetik beti sortzea behar hori eta nahi horiek, eta orduan gure helburu nagusina izan da, horiek bideratzen launtzea. Orduan, urmaelan ingurunez, urmael bat badakeu, askotan mantenimendua egiten da, edo ez da egiten behar dan bezala, eta guazen gai hau eskolakokin batea, ikustea zer egin behar dan eta nola aldik eta ondoen, eta gero arantzadikin egin gendun proiektua, eta saiatzea zer bideratu daiteken batera, eta aldi beren uztartzea hori naturan ezteko helburu horrekin, ez? Hola dalako moduik egokina ikasteko, ume batek eskola pozik etorri behar dula, eta eskolak eman behar dula aukera, bere kapazitate guztik desarrollatzeko, beha guztua egon da, behi interesatze zaionetik, eta zeratik ez natura atea. Zeratik bizitzarako prestatu behar dituen umek lau paretan barrun ikasi. Bizitzarako prestatu behar baldin baitu bizitza lau paretatatik kanpoa dau. Orduan, bai batzutan nengo eskola barrun, baina irutzait ezinbestekoa dela eskolatik ateatzea bizitza hor daulako. Pertsonek kontaktu egiteko naturakin, eta ja kontaktu eta binkulo atsegine baldin baukezu naturakin, ja natura hori zaintzeko konpromesu hartuko zu. Eta orduan irutzait hori eskolakin dezaken gauz importante badala.
ca să aibă contact cu natura, ceea ce multe școli și mulți copii nu au. E un lucru frumos. Noi, pe vremea noastră, în România, la fel făceam aceste ieșiri cu școala, cu profesorii, mergeam la cules de plante, de mușețel, de castane. Era un lucru foarte frumos. Aveam un contact cu natura frumos. Eta joan ginen, 21 umeko saile hartuta, basoa, oso pozik, nola zihozten ikusten, eta ekimen hortan parte hartzen, eta gure aldetik, eskolak behar den guztitan, da alden guztitan launtzeko prest. Eskola barrun ikasi daitekena, kanpon ikasi daiteke, gauza gehiago eta ezberdineke bai, eta dana osagarria dela iruditzen zait, eta umentzako oso aberasgarria. Normalen gizarte oso bezalaxe umez, hola fikziozko zerbait bizi den naturakiko asko behintzat. Eta hola errealitatea eta zuzenen eta eskubinik itu eta begik zuzenen ikusita horrek garrantzitu da gabe dauke. Bestela, ez dakit, liburutan da ikasiko du, baina. Bueno, pixka laundua ezake, jendeke benetako errealitatea eta naturakiko eta aberegintzako eta belarra diela eta zuaitze diela eta du da gabe, balioko zoa. Umentzako bintzat askota, eta batzutan beste pixkat irakaslentzako behantzako ere bai. Larun goiz baten elkartu ginen, da hemen olaldeko baso honi txukundu bat ematen saiatu ginen, eta, nire ustez lan txukuna gelditzu zen, eta umen batzuk hemen jolasien ikusten ditugu, eta horra bintza posa ematen dago. Elkartu ginen guraso batzuk, eta umek eta jun horretik gango zakarrak eta garbitu ginen zen, elkarrekin. Eta herri eta plaza ezautzea o kale izenak ezautzea, herri inguruko mendi, herribide, baso izenak, hori dana ezautzeke herri ezautza dakarre. Kolore desberdinetako izarrakin markatu, ibilbide bakoitza, eta gero hemen, Parke Botanikon markatu genitun, ibilbide guztik zeukean kilometro kopurua, bakoitzek erabakitzen donen ze bidein jakiteko ze luzera daken, eta ze inguru zeharkatzen zon. Eta inorri beltzai, gauza bat eman jateko. Abai? Ogi apurrak eta oso gustatzen. Yeah.